Egunon, azaroak 5, larunbata, tsunamiei buruz kontzientzia hartzeko munduko eguna. Ta, zorionak zato. Gaurko egunez, duela 510 urte, 1512ko azaroaren 5ean, Nafarroako armadak Iruña inguratu eta murruei eraso egin zien. Lurraldea konkistatzen ari ziren gaztelarrak hiritik kanporatzeko asmoz. Tejeriako atea zegoen ingurutik eraso zuten, aski ezagunak zituzten murruen puntu ahulenak bilatuz. Gaztelarren buru zen Albako dukea mesfidati zen hiriko nafarrekin, ez ote zuten barnetik ere erasoko. Aliatu frantziarrekin batera, nafarrek kanoikadak abiatu eta berehala, murruetan arrakala bat zabaltzea lortu zuten, baina ez zuten sartzeko aukerarik izan. Gaztelarrek suzko armaz eraso baitzieten, atzera egitera behartuz.